Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara. Gaur abenduak 13 dugu, asteartea, egun berezia beraz gaurkoa. Egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue, arratsaldeon zuri ere, Maria. Arratsaldeon, Larraitz. Zer moduz dara mazu asteartea eta 13 izatearena? Ba, ongi, esan duzu egun berezia, baina egia esan nahiko berandu ohartu gara, ez? Ze egun zen gaurkoa. Bai. Superstiziosa bazarazu? Ez, egia esan ez. Ni ez da ere, beraz, egun normala, ez da? Bai, noski bai. Oso ongi, guazen gaurko gonbidatua aurkeztera, ez da? Bai, gaurkoan Nafarroako ikastolen elkarteko zuzendariarekin izanen gara, Josu Reparaz, izan ere proiektu oso interesgarri batekin etorriko zaigu, hau dena aurkeztera, gure ondarea QRTuz izenekoa, eta bueno, honen bidez, ba, Nafarroako 15 ikastolek proiektu oso berezi bat egin dute, bakoitza bere zonaldearen ingurukoa, bertako eraikuntza eta paisaiak Nafarroaren zonaldearen arabera hautatu egin dituzte eta QR aplikazio horren bitartez ba gure ondarea eta historia ezagutzeko aukera ba aparta iruditu zaigu egia esan, beraz xetasun guztiak emanen dizkigu ondoren Josu Reparaz. Oso ongi, baina hori baino lehen beti bezala efemerideekin goaz saio hasteko. Bertsolaritza kontuak gure lehenengo efemeridean, izan ere 2009 urtean Maialen Lujanbio Zugastik irabazi zuen bertsolari txapelketa nagusia eta txapelketa hau irabazi duen lehen emakumea bihurtu zen. 2013 bertsolari txapelketa nagusian Amets Arzaius txapeldun bilakatu zen txapela lehen aldiz iparraldera eramanez. Eta zinema kontuekin jarraituz 1972 urteko abenduaren 13an La Cabina, euskaraz Cabina telefilma, estreinatu egin zen Antonio Mercerok zuzendua eta Jose Luis López Vázquez, Jose Miguel Aguado eta Agustín González aktoreek besteak beste antzeztu zutelarik. Efemerideen ondotik goazen orain egunkarien azalen errepasoa egitera. Eta esan bezala, goazen aurrera egunkarien azalekin, gaurko beti bezala, Diario de Navarrarekin hasiko gara, ez da, Larraitz? Horria, Maria, ikus dezagun zenolako lerroburua dakarren gaurkoan Diario de Navarra egunkariak, politika kontuak dauzkagu mintzagai lerroburu nagusi honetan, laukoak 1.500 eurora murriztu du desgrabatzea pentsio planengatik. Titularrentzat Nafarroa etekin fiskal gutxien izanen duen erkidegoa bilakatuko da erabaki hau hartu eta gero. Hori lerroburu nagusiari dagokionez, argazki nagusian gaurkoan 8.500 paziente San Juan de Diosen hortxe ageri zaizkigu zerbitzu honetan lan egiten duten eta agian gaixoren bat ere ikusi dezakegu hortxe azalean. Paliatibo zerbitzua eskaintzen duen Iruñeko zentro honek 25 urte betetzen ditu. Jarrai dezagun aurrera Diario de Noticias egunkariarekin, lerroburu nagusian gaur pentsio planen kenketa 6.000 eurotara murriztuko da urtean 50 urtetik gorakoentzat. 50 urtetik beherakoentzat 3.500 eurotan jarriko da limitia eta neurria 2018ko errentan sartuko da indarrean. Bestelako kontuak bekaldeko irudian, Arantxa Garateak, Atena Fundaziokoa, gaur jasoko du herritar bikaintasunaren saria. Hortxe ageri zaigu Arantxa, bere ikasle batzuekin, Diario de Noticiasen irakurleen artean boto gehien jaso dituen hautagaia izan da Arantxa Garatea, eta berak artearen bidez integrazioaren alde lan egiten du, intelektualki aniztasun funtzionala duten pertsonekin. Eta gara egunkariarekin aurrera jarraituz, gaurko lerroburu nagusiak honela xe dio, dispertsioak euskal legelariak mugitu ditu eta Estrasburgon egonezina sortu du. Europako Giza Eskubideetako Auzitegiko presidenteak esan du, gaia garrantzizkoa dela eta honen arira aipatzen digute ere gara egunkarian 200 euskal profesionaletik gorak bat egin dutela urtarrilaren 14ko martxarekin. Argazki nagusiari dagokionez, Kuba fidelgabe eta
Europako batasuna aznar gabe, eskua eman dira 20 urte ondoren. Honelaxe izendatu dute gaurko argazki nagusi hori Bruno Rodríguez, kantzilerra kubatarra, eta Federica Mogherini, nazioarteko komisarioaren arteko esku ematea ikusi dezakegu argazki horretan, azken hau Europar batasuneko. Bi albiste nabarmentzen dira gaurko berria egunkarian. Batetik ezkerreko irudian, hosto lehorren artean bakea hitza irakur dezakegu eta lerroburuak hala dio. Bakea horbeldu da. Bakegintza eta gatazkari loturiko gaiek ez dute garai bateko garrantzirik. Herritarren 80%ak diote hau dela bakea eta gatazkaren pertzepzioari buruzko ikerketa bat aurkeztuko da gaur bertan. Elkarrizketa bat ere irakurgai dago gaurko egunkarian barnekaldean gai honi buruz, Xavier Mingezi barkatu egindako elkarrizketa, gizarte psikologoa da Xavier Mingez. Berriarekin jarraituz, memoria xehea transmititzeko erronkaren pean, 36ko gerrako memoria jaso eta osatzeko herri elkarteek eginiko lana goratu dute, Oroiteria proiektuaren aurkezpeneko ekitaldian. Eta Euskal Herri Irratiko lagunen agerkariarekin jarraituz, gaurkoan hortxe ikusi dezakegu egun hauetako protagonista nagusia, Olentzerori ongi etorri festa eginen zaio Iruñean, ongi etorri festa hori abenduaren 23an eginen zaio eguerdiko 12etan zentral aretoan eta horretarako hainbat ekitaldi eta hainbat protagonista hautatu dituzte egitarau hori betetzeko, besteak beste paiazoak, bertsolariak eta antzerkilariren bat ere uste dut badagoela hortik. Eta Euskal Herria Irratiko agerkariarekin bukatzeko, lesbianei ugalketa bermatzeak antolakuntza arazoak dakartzala esan zuen ginekologia buruak dimititu egin du. Ricardo Ezkurrak abortuaren dekretuaren formekin iritzi kontrajarria daukala adierazi du, ez ordea edukiarekin. Guazen aurrera gure eguneroko agendarekin, hauexek gaur arratsalderako proposamenak. Eguberriak 2016 Zezen Plazako azokak aktibitateak antolatzen ditu, gaur asteartea 13 adibidez, Alaintxof animazio taldea arituko da, Trikimako eta Malabareekin arratsaldeko 6etan. Guraso eskolak antolatuta hitzaldia eskainiko dute gaur arratsaldean Arrosariako Zibiboxean. Trebetasun sozialak lagunak nola egin eta nola mantendu, esan bezala gaur arratsaldean arratsaldeko 6etan Arrosariako Zibiboxean. Martestik zikloaren barne gaur ere hitzaldia eskainiko dute Juslarrotxako Zibiboxean, eguberrietako erosketak eta berritasun teknologikoak. Gaur arratsaldeko 7etan Juslarrotxako Zibiboxean. Ipuin kontalaria euskaraz, erreginaren zorria, Daiub, Bagdageko morroia. Gaur astearteak 13, arratsaldeko 6etan San Pedro liburutegian. 4 urtetik gorako umei zuzendua eta narratzaile bezala Aitor Txarterina. Euskadiko Orkestra Sinfonikoak kontzertua eskainiko du gaur arratsaldeko 8etan Baluarten, bi piano eta orkestarako kontzertua izanen da. Txarlemos zikloaren barne hitzaldia eskainiko dute gaur arratsaldean Nafarroako Esklerosi Anizkoitzaren elkarteak antolatuta, ariketa fisikoa bizimodu bat izenpean gaur arratsaldeko 7:30etan Zibikanen. Eta gaur hasten dira Mendieta Eskalada Kirolen Napar Federazioak antolatutako hitzaldiak segurtasuna eta neguko mendizaletasuna gaiaren barne gaur arratsaldeko 7:00-9:00 Larrabide Estadioan segurtasuna eta erantzunkizuna mendi aktibitateetan. Eta astean zehar edo asteburuari begirako proposamenak ere baditugu gaurkoan, erakusketa bat A través del espejo izenekoa, sexu esplotazioa helburua duen emakumezkoen salerosketaren inguruko erretratu eta informazio taulen erakusketa da. Abenduaren 16 ostirala arte Iruñako Gazteriaren etxean ikusgai. Matiz gogoan izeneko erakusketa ere ikusgai dago Iturramako Zibiboxean abenduaren 23 arte. Arte, musika, dantza eta diseinu eskolak eta Atena Fundazioko ikasleek egindako lanak ikusgai.
poesia eta ilustrazio erakusketa kontraespazioz izenekoa urtarrilaren bira arte ikusgai Arrosariako Zibiboxean. Eta jarraian goazen Larraitzekin udalerrietako albisteak aztertzera. Abenduak 13 asteartea dugu ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñerrian. Iruñarekin hasiko gara egunero bezala albistegia Patxi Zubizarretaren Laranja bat zaborretan eleberrian oinarritutako errezital piktoriko musikala taularatuko da ostegun honetan Iturramako Zibiboxan. Iruñeko udalak eta Elkar argitaletxak antolatu dute ekimen hau, elkarrekin ikuskizun hau, eta sarrera librea da, saio arratsaldeko 7:30etan izanen da. Plazara fasearen lehen zatia dagoeneko ere hasi eginda, Redin eta Cruzat jauregiaren inguruko espazio eta erabilera erabakiko da prozesu honen bitartez. Hiritarren parte hartzea sustatzeko webgune bat jarri dute eskuragarri, baita buzoneoak ere eginen dira informazioa eskuratzeko, eta urtarriaren 21 bitartean ekarpenak egin daitezke. Udaberrian berriz, bigarren fasea hasiko da. Udalkontuekin aurrera jarraituz, 1987 abisu, kexa eta proposamen jaso ditu ekaina eta iraia artean Iruñeko udalak. Gehienak eremu publikoaren mantenuarekin zerikusia duten kexak izan dira. Eta bestelako kontu batzuekin aurrera jarraituz, 6 pertsona atxilotu dituzte alkoholaren menpeko efektuengatik, gida baimena kendu diete guztiei ebazpen judizialaren bidez, eta horietako gazte bat 25 urtekoa hain zuzen ere, gau berean bi aldiz salatu egin zuten. Zinema kontuekin aurrera jarraituz, zinema irisgarria zikloaren azken eguna izanen da gaurkoa, Krepuskulo sagako Eklipse filmea izanen da gaurko emanaldian. Arratsaldeko 7:00etan izango da hitzordua Mendillerriko Zibiboxean. Bestelako hitzordu batekin aurrera segituz, Gurasoen Eskolak gaur itxiko du hiruhileko hau, astearte honetako hitzaldiaren gaia, lagunak egiteko trebetasuna eta hauek mantentzea. Arrosariako Zibiboxean izanen da arratsaldeko 6:00etan. Eta Zibibox sarearekin jarraituz, Juslarrotxan gaur gabonetako erosketa teknologikoen inguruan arituko dira hitz egiten, Miren Loinaz diseinatzailea izanen da hizlaria arratsaldeko 7:00etan. Iruña alde batera utzita asteartero bezala joan gaitezen Berriobeiti aldera, Jostailuen erakusketa ikusgarri izanen duzue Berriobeitin, Familia Gehi Euskara zikloaren bukaeran, erakusketa bat antolatu dute euskaraz jolasteko dauden jolas eta jostailuen aukera ezberdinak ezagutu ditzazuen. Erakusketa hiru egunez izanen duzue Artikako Kulturetxean, abenduaren 12an, 13an eta 14an. Eta bestalde, eguberriei begira agenda zabala prestatu dute Berriobeitiko udalean, egitarau osoa, eskuragarri udal web orrialdean baita kultura ekitali ugari ere. Abenduaren 12an Artikako kale nagusia konpontzeko obrak hasiko dira, atzo alegia, konponketa lan hauek behin betikoak izateko, bi aste inguruko iraupena izanen dute porlana behar bezala gogortzeko. Epealdi honetan, ibilgailuen zirkulazioa itxita izanen da. Eta Berriobeiti alde batera utzita joan gaitezen oraingoan Berrezar udalerrira, Maria Solana gobernuko bozeramaileak herri komunikabide batean eginiko adierazpenen arabera, Nafarroako gobernuak Berrezarko udalak eginiko eskariari erantzunen dio, eta Berrezarko institutuko patioaren estalpea 2017an eginen dela baieztatu du. Udalkontuekin aurrera jarraituz, azaroko plenoan Nafarroako gobernuak onarturiko memoria historikoko legea bete helburuz, Berrezarko etxebizitza desberdinetako ezkaratzetan dauden ikur frankistak kentzea adostu zuten. Zehazki, ondorengo kale hauetan izanen dira kokatuta dauden ikur frankista horiek Arantzazuko Andre Maria kalean, Iruñalde kalean, Gipuzkoa etorbidean, Errekalde kalean, Artekale kalea eta Kaleberri kalean.
Eta Berriozarrekin amaitzeko musika kontuak izanen ditugu mintzagai, izan ere musika eskolaren kontzertuak abenduaren 12, 13, 14 eta 19 izanen dira. Berriozarko entzunaretan eskainiko dira kontzertu hauek eta sartzeko ezinbestekoa izanen da gonbidapena eskuratzea. Eta bukatzeko burlata aldera joanen gara oraingoan, 2017 urterako taxibonua erabiltzeko gizarte laguntzetarako deialdia dagoeneko argitaratu dute, eskaerak egiteko epea irekita dago eta baldintza guztiak udalgo orrialdean dauzkazue. Udali igerilekuak modu terapeutikoan erabiltzeko emanen dituen gizarte laguntzak lortzeko deialdi publikoa eta eskaerak aurkezteko epea baita ere irekita daukate burlatan, laguntza horietarako betebeharrak udal web orrialdean dauzkazue eskuragarri. Iruñerriko albisteak alde batera utzita bere alaxe gatoz bueltan eguraldiarekin. Lainoa eta lanbroa goizeko lehen orduetan Iruñerrian eta Baztanaldean ere. Zerua tarteka odeitsu egongo da eta Iruñan kostako zaio altxatzea. Ego ekialdeko haizea ibiliko da Iruñaldean eta ego osagaikoa Elizondoaldean. Arratsalde gau partean biziago. Temperatura maksimoak jaitsi egingo dira gaurko egunean, 10 graduetara Iruñan eta 12ra Elizondon. Minimek ere behera egiten duten bitartean. Nafarroari begiratuta gaur laino itxia agertuko da berriz ere egunaren hasieran eta zenbait lekutan ez du egun osoan jasoko. Ego ekialdeko haizea ibiliko da, orduak pasa ahala gero eta indartsuago. Biharko egunerako ere lainoa lehen orduetan eta eguzkia protagonista gainerako orduetan. Ego ekialdeko haizea nagusi eta temperaturak berdintsu jarraituko du. Minimak hotzak izango dira non nahi. Eta ostegunerako ez dugu aldaketa handirik espero behar, antizikloiaren menpe jarraituko dugu eta berriz ere lainoa nagusi. Giro lasaia eta eguzkitsua izango da toki batzuetan eta eguneko temperatura altuenak behera. Eta hauxe izan da gure saioaren lehenengo zatia, orain elkarrizketarekin goaz, ez da larraitz? Bai, alaxe da Maria, lehen esan dugun moduan hezkuntza kontuak izanen ditugu gaurkoan mintzagai eta gainera Nafarroako ondarearekin lotuko ditugu, izan ere Nafarroako ikastolen elkarteak proiektu berezi bat burutu egin du azkeneko urte honetan, gure ondarea QR-tuz izeneko. Horretarako Nafarroako ikastola elkarteko zuzendaria izanen dugu, Josu Reparaz, eta, bueno, bai, ikusten dugu elkarrizketa honen bidez, Nafarroako eraikuntza eta baita paisaiak QR aplikazio horren bidez askoz ere hobeto ezagutzeko aukera izanen dugula ikasleek egin duten lanaren bidez. Modernizatuz dijoaz, ezta? Bai, orduan ikasleak ere. Osa ditua, baina kusuko. Bai, hori da, aplikazioa oso praktikoa da, ez? Bai, oso ongi azaldu dugu Josu Reparatzeko guztia, beraz, gonbidatuko diogu ikuslei bertan gelditzera eta Nafarroa hobeto ere ezagutzera. Oso ongi, adi egon beraz. Abrí esta tienda en 1927. Aquí vendemos comodidad, historiak, loreak, gazta, futuro, cosas. Tenemos de todo. Tú, ven cuando quieras. Estamos aquí al lado. Denda txikia, persona hundiak. Pequeño comercio, grandes personas. Laktu jogurta, astindu eta edan. Orain ere, laktu jogurta gaingabetua, 0%! Gorritxon atxedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu.
Berrogei urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Eta gaurkoan ikastolek proiektu bat egin dute gainera oso interesgarria eta horretaz hitz egiteko Nafarroa askoz ere hobe ezagutzeko gainera balioko digune Josu Reparaz, arratsaldean eta ongi etorri Nafarroako ikastolen elkarteko zuzendaria. Arratsaldean. Bueno, konta iguzu zer den gure ondarea QR-tuz izena duen proiektu hori, noiz hasi zineten pixka bat ikastoletan, zertan datzan proiektu hau? Ba, proiektu hau sortu zen iaz, ikastolek 50 urte betetzen zituzten urtean, badakizu egin genituela hainbat ekitaldi, ba, kultura mundukoak, kirol mundukoak, eta ikusi genuen ikastolak hezkuntza zentroak izanik, egin behar genuela proiektu bat pedagogian sakontzeko, eta baita ere nolabait ba, gure berritzailetasuna adierazteko. Orduan bueltasko eman ondoren ikusi genuen proiektu hau izan zitekeela proiektu egoki bat Nafarroako 15 ikastolek bat egiteko bertan biltzen zirelako gure zenbait ezaugarri, ez? Ikasleak ikastolan ikasten dituzten ba, ezagutzak dituzten prozedurak beraiek beste erabilpen bat ematea. Ikastolako hormetatik kanpora ateratzen zen erabilera bat, kasu honetan erabilera kulturala eta erabilera soziala, ez? Eta beraik egindako lana nolabait beste biztaleentzat, beste herritarrentzat, ba izatea tresna bat beraien ondare hori ezagutzeko. Kontestu horretan sortu zen proiektuak, bueno, denbora desente eraman du duen konplexotasunagatik eta oraintxe bertan eman zaio amaiera. Eta proiektu honekin lortu duguna da ikasleek ikasi dituzten ezagutzak bai euskara arloan, ez? Hori da gure hizkuntz zutabea, bai ingelesean, bai gaztelanean eta bai baita ere beste arlo batzuetan adibidez, ba hori, ez? Inguruaren ezagutzan erabili dituzte modu berritzaile batetan eta kodigo hori, QR kodigoa sortu dute eta hori kokatu da beraiek aukeratutako hainbat monumentutan. Batzuk dira gazteluak, jauregiak, paisaiak, eleizak, hau da, bakoitzak bere inguru hurbilean erabaki dituen hainbat eraikuntzatan. Eta horren bitartez, ba, hurbildu dugu kultura, hurbildu dugu baita ere eleaniztasuna, ba, Nafarroako biztanleriari eta Nafarroa bisitatzen duten baita ere bisitari guztiei. Oso ongi. Pentsatzen dut, proiektu hau egiterako orduan norbaitekin harremanetan egonen zinetela, edo noren izan zen ideia hau, zeren azken fina, teknologia berriekin ere zer ikusi handia duen proiektua da, nork izan zuen ideia hau, edo norbaitekin egon zarete harremanetan hau guztia aurrera eramateko? Begira, ba, ideia hau sortu zen, zan dizudan bezala, ospakizunen testuinguru horretan, nien ikastolen elkartean ari gara lanean taldean, bertan baditugu ere pedagogian adituak direnak, badaukagu pedagogia zarduratzen den pertsona bat, eta ikusita pixka bat zein zen ikastolen bilakaera berritzailetasun horretan adostu zen hor. Beraz, esan daiteke nieren baitan handauden pertsona adituekin diseinatu genuela proiektua, eta ikusi genuela bat egiten zuela ikastola guztietan aurrera ematen zen proiektuekin. Garbizagolako ezin zitekeela olako proiektu bat hain ambiziosoa zena inposatu kultura hori etzegoen ikastetxeetan. Beraz, esan dezakegu ideia hori sortu zela nieren baitan eta sortu zela nieren barruan ditugun pedagogian eta baita ere teknologia berrietan adituak diren pertsonekin. Ikastola barruko ideia bat izan zen, eta gero, hau garatu izateko izan dugu beste hainbat pertsona eta irakunderen laguntza eta babesa baita ere. Oso, nortzuk izan dira proiektu honen protagonistak? Protagonista garrantzitsunak izan dira Nafarroako 15 ikastolak eta bereziki proiektu hau aurrera eraman duten ikasleak. Parte hartu dute bertan ia 500 ikaslek, 15 ikastoletan dauden ikasleak dira,
Eta LH lehen hezkuntza bitarte dituzten ikastoletan 6. mailan gustatu da proiektua, eta DBH, bigarren hezkuntza daukaten ikastetxeetan, DBH-ko lehenengo mailan gozatu da proiektua. Beraz, ia 70 irakasle hartu dute parte proiektu honetan, eta bereziki, eta protagonista garrantzitsuenak gure ikasleak dira. Hori dira benetan, ba, ikastoletan egiten dugun lanaren hartzaile importanteenak. Nola landu dute hau guztia ikasgelan? Hau burutu alizateko. Bueno, ba, proiektua burutu alizateko garbi zegoen ikaslek aldez aurretik hainbat ezagutza bazituztela. Adibidez, ezinbestekoa da deskribapen on bat egiten jakitea. Ordan, ezagutza hori aurretik bazeukaten, ba, euskara arloan garatua eta landua, ez? Ez bereziki urte horretan baizik eta agian aurreko ikasturtetatik zetorren zerbait zen. Deskribapen hori baita ere orokortu egin dute beste hizkuntza batzuetara. Azkenean deskribapen eredu bat berdina da, bai euskaran, bai gaztelanian, bai ingelesean. Egin dutena da orokortu beraien ezagutza hori beste arloetara, noski erabiliz beste hizkuntza horren kodeak. Erabili dituzte baita ere, baita haiek inguruaren ezagueran landutako hainbat eduki, ez? Ba, erromanikoa, edo gotikoa, edo arte garaikidea, edo paisaiari zegozkien hainbat alderdi. Eta gero baita ere, noski, augustia erabili dute ba, teknologia berriak erabiliz, ordenagailuan, eta barez. Horan, arlo horietan landutako ezagutza horiek etxertatu dituzte proiektu honetan. Horan, esan dezakegu, ba, proiektu honek nolabait uztartu dituela arlo desberdinak, hizkuntzak, ingurunearen ezaguera eta teknologia berriak, ez? Hiru arlo horiek uztartu dira bereziki proiektu hau aurrera eramateko. Beraz, esan dezakegu zuek hasieratik zenituzten helburu guzti horiek bete dituzuela. Ba, nik uste dut zalantzarik gabe helburu horiek bete egin direla eta gainera, bueno, ba guretzako izan da iaia ospakizun momentu bat proiektu hau aurkeztu alizatea. Material asko sortu da, 75 espazio eraikuntza deskribatu dira, sortu ditugu hainbat euskarri informazio hori zabaldu alizateko, eta gira da, bazkenean sortu direla 750 artxibotik gora. Beraz, ez da bakarrik gure ondarea azken finean ikasleentzako ezagutza bat, baizik eta herritar guztientzako ez, eskuragarri dagoen ondare badela. Askotan, ba, bueno, aipatzen genuen bezala, ez? Ba, gure herriko txokoak, eraikuntzak, paisaiak primeran ezagutzen ditugu, baino ezagutza guzti hori azkenean, ba, ez? Askoz ere eskuragarriagoa dela formatu honen bidez. Hori da. Azkenean honen helburua izan da hori, ez? Ikastolan ikasten denak ikaslek ikustea hori erabilgarria dela bizitzarako. Eta baduela beste erabilpen bat, azterketa batetan edo froga batetan edo lan batetan erakusten dela baino, ez? Eta azkenean hori da diozuna, ez? Da edozein pertsonak eskuratu dezake aurrean daukan monumento horren informazioa ikasle hoien, ba, idatziz edo ikasle hoien ahoz baita ere. Ez azkenean, bueno, proiektu honek hori biltzen du. Biltzen du formatu idatzia eta ahozko formatu. Orduan, informazio guzti hori eskuratu daiteke hizkuntz desberdinetan, bai ahoz, eta baita ere irakurriz. Orduan, bai izan da modu bat, hori ez, ikasleen lana eta ikasleen kultura hori ere, ba, nolabait, gizarteratzeko eta gizartearen zerbitzu batetan bueno, ba, jartzeko. Gainera beraiek ere pozik sentituko dira, ez? Ikusita beraien lana, ba, besteentzako ekarpen oso garrantzitsu bat izan daitekeela. Ba, benetan ikusi dut importantea izan dela eta ikusi ditugu azkeneko egun hauetan ikaslea beraien joan direnean QR kodea duten pegatina hauek jartzera eraikuntza horietan dauden iragarki oletan edo hainbat tokitan ze pozik egin duten ikusi dutelako gainera funtzionatzen duela, ez? Beraiek jaitsi dute aplikazioa mugikorrera eta frogatu dute, eta benetan hor agertzen dira beraien idatziak, eta hor agertzen dira baita ere beraien ahozko grabazioa, gortan beraitzako bada ere, arrotasun puntu bat ikustea, gainera, ba, bukaeran esaten dela ze ikastolatako eta ze mailetako ikaslek burutu duten proiektu hau. Bueno, teknologian adituak ez garen ontzat, zer da QR formatua? Bueno, formatua hau asko orokortu den formatu bat da, da kode bat horrela itxura batetan ez duela ez dira bidazten, baina telefono, sakeleko telefonotan aplikazio hori deskargatuz, bueno,
telefono hurbiltzen duzu kode horretara eta hor, bueno, ja topatzen duzu asteko zein den eraikuntza horren argazki bat, agertzen da izena eta baduzu aukera zein hizkuntzatan jaso nahi duzun informazio hori erabakitzeko, ez? Eta hor topatzen dituzu ba euskarazko euskarazko atala, deskribapenak, gaztelerazkoak, ingelesezkoak eta zenbait kasutan, eta hori da izan orokorra, kasu guztietan badago baita ere alemanieraz eta frantsesez. Osanki. Bueno, bestalde, zeintzuk dira aukeratu diren eraikuntzak, paisaiak, 15 ikastola kontuan hartuta eta Nafarroaren, ez? Ba, paisaia anitza kontuan hartuta zeintzuk dira eraikuntza esanguratsuena? Bari, diozun bezala hori, ez? Ikastolak anitzak dira, Nafarroaren paisaiak eraikuntzak anitzak dira eta proiektu honetan anistasun hori garbi nabarmendu da. Hor ikasleek erabaki dute tokian toki ze eraikuntza deskribatu nahi zituzten. Egia da hasiera batetan askoz gehiago ziren, baina gero azkenean taldean ze proiektu honek ere izan du ere taldeko lana, bueno, adostu zuten zeini utziko zioten eta zein izango zen aukeratuko zutena. Hemen adibideak asko dira, ba, eta nik uste dut ikastolak kokatu dauden testu inguruaren arabera ere aldatzen direla, ez? Adiz, Irunberriko ikastolan, bueno, duten kokapen geografikoagatik garbi dago bertan dituzten Arbaiun edo Irunberriko arroiek badutela protagonismo garrantzitsu bat eta baita ere bertako zubiek, ez? Hori delako bertara hurbil daitezkeen bizitariek benetan ikusgarrien dutena. Beste zenbaitetan mugatu dira noski eraikuntza esanguratsuetara, adibidez, Iruñako eraikuntzen artean badago Iruñako udaletxea, artxiboa, badira baita ere hori Frantziako atea, osea, anistasuna da nagusi. Gero baita ere aipatzekoa da zenbait ikastolatara inguruko herri askotako ikaslea joaten da eta anistasun hori ere bilduta dago, adiz, Etxarriko kasuan, ba bueno, bertara joaten dira hainbat herritako ikasleak eta noski gela hoietan hainbat herritako ikasleak elkartzen direnez, ba hori islatzen da, ez? Hori islatzen da eta adiez, ba garbi dago Etxarriko ikastolarako kasuan agertzen dela Arbizuko dorretxea, agertzen dela Lakuntzako pikota, Iturmendiko jauregi bat, gero baita ere Etxarriko baseliz bat, ez dena oso ezaguna, Zamartzeko monasterioa uhartarakilen eta bar ezotan bizka bat enuzut anistasuna dela benetan ezaugarri garrantzitsuena. Osotara gainera 75 eraikuntza, ez, eta paisai beste ere atera dira. Ikastola bakoitzak 5 6 eraikuntza edo paisai tartean egin du lana, beraz 75 eraikuntza edo paisai dira zehaz mehatz deskribatzen direnak. Osangi, bestalde zen nolako harrera izan du proiektu honek ikasleengan? Urte, hilabete dexente, ez, eramatzazue gainera guztia lantzen, eta hasieratik orain bukaera arte zen nolako harrera izan du? Begira, ba, proiektu hauek, esan dut, hau da adibide bat, ez, ikastoletan honen antzeko edo honen, esan dut, planteamentu metodologiko bera duten proiektuak egit aurrera eramaten dira, ez, hau da, ikaslek lortu dituzten ezagutzak modu sortzaile batetan aplikatu behar izateko proiektuak. Zer lortzen da? Motivazioa. Osea, horian uste dut lehenengo ezaugarria hori da, ez? Ikasleek motivazio handiz egiten dute lan hau, jakinik honek ze eragin izan behar duen eta non kokatuko duten eta beraiek egindako lan horrek izango da garrantzi bat, bukatuko duelako beraien inguruko aukeratutako toki horiek nolabait informatzen laguntzeko tresna bezala eta baita ere, ba, sortu diren triptikoak iritsiko direlako ikastolako familia guztietara eta nolabait sentitzen dira oso protagonista eta sentitzen dute baita ere ikasi duten horrek baduela garrantzi bat eta ikasi duten horrek ba, balio duela zerbaitetarako eta bueno, badauden gidak eta bar turismo bulegoetan honen antz handia daukatela. Ordan sentitzen dira benetan ba, ikasi duten horrek balio diera bizitzarako eta egin dutela zerbait sortzailea eta zerbait baliagarria besteentzako baita ere. Osangi, horretaz gain ere aipatu diazu lehenago Printzipe Bibiana erakundearekin harremanetan egon zaretela eta babesa eman dizuela, ez? Zauden aurrera eramateko. Bai, proiektu honek izan duen zailtasunetako bat izan da hori da, ez? Hori izan da, ez? Eraikuntza hauek dira
bueno, jabego oso ugaritakoa, batzuk dira Nafarroko gobernuarenak, beste batzuk dira bueno, jabego pribatuan dauden eraikuntzak, eta beste batzuk eleizarenak dira. Denetarik. Orduan, ba, beraien baimenak behar izan ditugu. Eta Príncipe de Viana zira-ziratik izan da oso arkorra proiektu honekin. Bueno, entusiasmo handiz hartu zuen proiektua nolabait, bueno, gobernuak berak duen gabezi bat betetzera zetorrelako. Zelako lehenengo aldia, informazio horiek eskatu zitezkeela baita ere, hormeste hizkuntzetan, eta beraz, hasiera-hasieratik izan dugu beraien babesa, eta beraiek erraztu digute izugarri bidea. Eta bide horretan ere izan ditugu ba, bide lagun, eta ematen den informazio guzti hori beraiek aztertu dute eta ikusi dute benetan egokia den eta ba, ea objektibotasunez jasota dagoen. Beraz, esan dezakegu, ematen den informazioak ez duela bakarrik alderdi pedagogiko betetzen, baizik eta baita ere modu historikoan ongi jasotako informazioa eskaintzen duela. Eta orduan hori eskertu behar diogu erakunde horri, ze hori ez, oso modu hori ez, eskuzabalean jokatu du proiektu honekin. Historia aldetik, kultura, bueno, dokumentazioan handia egin behar izan duzu, hau guztia egiteko, ez? Norekin egon zarete harremanetan, batez ere agian irakasleok, ez? Izan zarete hau guztia mugitzen egon du zaretenak. Bai, bai, irakasleak izan dute ere parte hartzea handia. Hemen ikasleek ba, informazio iturri ezberdintara jo behar izan dute informazio hori eskuratzeko, hori importantea da ikasleak baita ere ikustea informazio iturri guztiak ez dutela balio berdina, jakin behar dela zein den benetan fidagarria den informazioa, eta hori hori jakin egin behar da eta aztertu egin behar da. Eta bueno, ba, hori, uste dut informazio iturri oso anitzak erabidera, zenbaitetan baita ere joda inguruko zenbait testigantzetara, eta orduan pues, erabidera enziklopediak, erabidera internet, oza, informazio iturri asko erabidera. Eta hori, egia da, pues, hori, zaipatzen izun, Príncipe de Vianaren filtro horrek ere, bueno, ba, nolabait ematen digula ziurtasuna, ematen den informazioa ba, hori egokia dela. Bai, azken finean, ez, ba, lehen esaten genuen moduan. Sagun eta zer ikuntzaren inguruan, ba, bueno, herrietan badakigu nola diren kontuak, batek kontatzen dizu historia bat, beste batek beste bat, eta azken finean ez dakizu zein den benetan, ez, horren inguruan dagoen historia. Bai, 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 hori... Honekin, hori, zilegitasun guztia lortu duzu, eh? Hori da, hori guretzako oso garrantzitsua zen, eta diozun bezala, hemen... Horregatik behiratu duzuein beste luparekin. Luparekin begiratu da, bai, bai, informazio hori. Eta nire zutemen importantia dela baita ere hori, ez? Nolabait begira da ezitzea. Zan dut, aipatu ditugu hainbat alderdi pedagogiko, baina guretzako oso importantia izan da baita ere proiektu honetan ikasleen begira da, bueno, ba, hori ez, ezitzea. Eta baita ere, edertasunaren aurrean, ba, izatea gaitasuna, ba, hori ez, ba, geratzeko, gelditzeko, pentsatzeko horren atzean zer dagoen, eta hori konpartitza baita ere ba, gainerako herritarrekin. Orduan, esan dezakegu, proiektu honen atzean badagoela baita ere, hori ez, edertasunaren eta begiradaren zitze bat. Ez pasatzea, inguruan ditugun hainbat bueno, ez, gauza berezi horietatik, ezer ez balira bezala. Eta nolabe, gelditzea eta horrek guztiak zenbat gauza esaten dizkigun eta hori jartzea noski bere testu inguru ba, historikoan eta garai hartakoan. Beraz, esan dezakegu proiektu honen bidez ikasleek txango asko egin dituztela, ez? Bere zonaldean barna. Ba, bai, joan bai, esan dute lehenengo begiratzera, ze gauza zeuden, gero erabakitzera zein, eta gero ba, pizka bat, eta gero azkeneko irtera izan da, bai, QR kodigoa eskoan zutela, bai, kokatzera eraikuntzan bertan. Ez da bai asko izan dituzte aukeratzeko orduan? Badakizu, askotan gure gustuak ezberdinak izaten direla, eta ikasleen artean ere gauza bera gertatzen da, baina nire uzut, azkenean, ba, nahiko aho batez iritsi direla, bueno, ez, bizkat, aukeraketa honetara. Baita ere, lagundu du proiektu honek ez duelako amaiera orain. Proiektu honek bizirik jarraitzeko helburua dauka, eta bueno, ba, ikusita izan duen arrakasta, eta bueno, ba, duen balio pedagogikoa baita ere familientzat, asmoa da urren urteetan ere jarraitzea, eta ba, urte oro, ba, pizka joatea hau zabaltzen, eta bueno, eraikuntza berriak ere aukeratzen. Beraz, momentu honetan, zenbait ikasleren aukeratutako
monumentuak ez badia hartu, bueno, badute itxaropena, iritsiko zaiela, oie, iretzen da. Nafarra oso oparoa dugu, ez da? Hori da. Orduan alde horretatik ere, aurrera jarraitzeko aukera badago. Hori, aukera asko daude, eta hori da, segurutako bat. Bukatzeko nola du izena aplikazioak, eta zer egin behar dago guztia guk ikusi alizateko ere? Zeren, denon, ondarea daukagu, ez? Azken finean, Nafarra oso zabala da, eta alde guztietan ikusi ditzakegu azkenean proiektu honetako QR hauek. QR kodeak onelako kodetxo batzuk dira, ordan mugikorra badauka aplikazioa jaitsi egin behar da, beste bat aplikazio bezala, eta ordan hurbiltzen duzu sakeleko telefonoa kode horretara, eta hor topatuko duzu izan bezala, aukeratuko monumentuaren irudia, izena, hiru hizkuntzatan, eta hor izango duzu hori, ez, modua. Eta izena zein da? QR. QR. Bai. Eta hori, eta bueno, horretatik izan duzu aukera, hori, ez, informazio hori irakurriz jasotzeko edo ahoz baita ere. Oso ongi Josu, mila esker Xala Telebistan izateagatik eta zorionak egindako lan guztiagatik eta gure partetik ere ikasle guztiei. Mila esker zuei eta beti plazerra da ona Xaloara zuekin konpartitzera. Oso ongi. Mila esker. Eta hauxe izan dugu dena gaurkoz, mi esker Maria eta arratsalde ona izan. Baita zukere, Larraitz. Ea lainoa altxatzen den behinkoz, zeren Iruña herrian behintzat, eta egin Nafarroan nola ibiliko diren beste herrietan, baina hemen laino itxi-itxia izan dugu. Iparraldean behintzat, esan dutenez, ez da, laino itxia eta kostatzen ari zaio altxatzea, beraz, ikusiko dugu arratsaldea. Esate dute, ez, badago olako esaera bat, ez. Lainoa goizean, eguzki arratsaldean, olako... Bai, ez dakit, batzutan, nahiz eta esaera gehienek egia esaten duten, batzuetan ez dala izaten. Hemen kostatzen zaio, ez da, altxatzea. Arratsalde hona pasadena den. Eta zuei ere, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte. Agur. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Mila bederatzireun eta irurogeitik Estafeta kalean bodegon sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak. Berrogeita mar urte Iruñako alde zaharrean, bodegon sarria. Ardiarana gaztandekia. Bertizarana Baiarako mikroklimaren eraginpean ondotako gaztak. Kamiku eta Ardiarana. Gazta ona maite dutenentzako zapore usain eta testura ezin hobeagoko produktuak. Konsumitzaileen errastasunerako formato eta tamaina ezberdinetan komerzializatzen dira. Ardiarana gaztandegia Legasan, ahaztutako zaporeak berreskuratuz. Donezteben Leitza errepidean Menditxuri, beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez, bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz, aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo-goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri, Donezteben. Abrí esta tienda en 1927. Aquí vendemos comodidad, historioak, loreak, gazta, futuro, cosas. Tenemos de todo. Tú, ven cuando quieras. Estamos aquí al lado. Denda chiquilla, persona hundiak. Pequeño comercio, grandes personas. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun, pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzu eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu.
profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 9-4-303-303 telefono zenbakian. Eguberri hauetan zato itaroara. Moda, kirolak, osagarriak, oinetakoak janari denda, zerbitzuak. Bertako animazioaz disfrutezazu. Erosotasunean ibili itaroan. Iruñako aldezarrean karrikiri denda. Iruñako Euskal Denda. Bertan liburuak, musika, jostailuak, euskal musikako azken nobedadeak, aur literatura eta askoz gehiago. Euskal Herriko edozein txokotik erosteko aukera ere gure online dendan. Zatoz gurera, ongi etorri eta gozatu. Abenduaren 10an Los Tenampa eta DJ Nash. Abenduaren 28an DJ Jotatxo eta DJ Nash. Abenduaren 31an DJ Enkara. Urtarriaren 8an Oian Bega. Hurbildu zaite. Ernera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goik mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea.